Dieter Bohlen, Alemaniako aurrelari baten izena dirudi. Dieter Bohlen, baina ez. Dieter Bohlen, Alemaniarra ez da, Holandarra da, bai. Eta garrantzitsuena ez da jokalari baten izena, baizik eta kroketa mota bat. Bai, kroketa batzu dira, ondo entzun dezue, eta Holandarrak, eta kroketa hauek, Zukena taldekoekin egingo ditugu, bai. Zukena taldekoak oinatiarrak dira, eta ehundoko giru ekarriko du. Adi lagunak. Kaixo lagunok, eguerdion, eta hau panaia eta hau pasia, zer modu zaudete? Ondo, zukaldatzeko presetorri altzeate. Bai, a ver, seguiendo. Ondo, bueno, Dieter Bohlak ez hau txalditu zue? Nik ez. Ez da Dieter Kas, Dieter Zizando, Dieter da amargoa, eta dia bolatxuak, eta da Herrez eta Holandar bat, diela kroketatxo batzuk, baino aragilakin inda. Vale? Ba, hemen gurekin, Asier, gitar jolia, eta Naia, abeslari eta gitarra jolia ere bai, ezta? Gutxi baina bai. Gutxi, baina ongi, Hori, bueno, ez dakit. Bueno, Zukena taldeko biki detorri zen bizukalari honenak? Bueno, ez dakit. Guan ikusiko dugu. Ingo deuna ondo pasa, hemen osagaien plantxa, eta guantxe gatoz hemen koxinatu eta ondo pasatzea. Bueno, lagunak eta pikote, garatuko izuet pausuz, nundik noabiliko gehan, ba errez eta egiteko garaian, bale? Hemen dazkau, bolatxo egiteko osagaiak. Gero hemen, irina arrauta eta hori zetuti pasatu behar deu, baina lehen da bizingo deuna hemen gatza eta piperra jarri, sartaian salteatuko dugu ondo, oliotan, eta ondo indada honian, indungo deuna da. Aragi hori atea, zukatzen utzi, bakizu aragila behin indagi hori ligiditxua botatzen juteala, eta sartai hortan bertan, ingo deuna da, gurina bota, irina baitare, goxatuko deu, hemen da gaunzaldakin bexamela ingo deu, eta hori gutxi balitz, gio hor prestatu deun aragila, arrautzakin hastu, intxaur moskatua, elkartuko deu dana, ontzi baten utziko deu ja bexamel hori ostutzen, eta gero ingoitugu bolatxuak, eta esan deuna irina arrautza, hori setut pasa eta prejitu. Eta hori izango da gaurko plateran oinarri ja. Baina gero hemen ingoitugu pare gauza. Hemen alioli bat ingo deu, batzuak hartuko ditugu, maleonza baratzuri duna alegia. Ingo deuna da, bi ale hartu emendikan, arrautzan gainea bota, gatza, olioa, berrenduko deu, eta oleolia prest, gero lagungarri jartzeko. Hemen ingo deuna da, hemen betu fueta hau dakau, ingo deuna da asalak endu, lauki txiki-txikitanin, eta tomatiakin berdina ingo deu. Tomatia zuritu, mamila ateako jo, pepitak eta kendu, eta mamila hemen fuetakin nahaztuko deu. Alinatuko deu, eta gero ensaladiatxo bat ingo deu, eta gainean jarriko dio. Ensaladia iteko ingo deuna da, patata egozi, azena jo egozi, arrautza egozi, eta beste aldetikan hor, maionesa prestatu. Ingo deuna, arrautza, ospina, olio eta gatzakin maionesa prestatu, eta horrea berta sartuko deu, patata, azena jo eta arrautza txikituta, hemen dazkaun, Ibarrako piperra bere txikituko ditugu, bertan sartu, jarriko dugu hori azpin, gero hemen prestatu deun nazketa gainean, ali ondon, eta bolatxuk albuan. Ados? Ados. Bueno, hemen ja bota anibertsua, eta venga, martxan garriko geha. A ber, nik hemen hasiko naizena da masatxua prestatzen. Eta beste alde, bihar deuna da, betu zenek zurituko bufeta. Ze, asalakin jatezue o asalik gabe? Nik asalakin beti. Eta zuk? Nik ez dut askotan jaten, baina jatetenetan beha asalakin. Nik atxila, mazen una asalik gabe jateuna gorre zuitzia bestela, baina bueno. Bitako batek hoi zuritu, eta beste batek adibidez, hemen, tomatia ingo dugu. Tomatia ingo zuena da asalaken du, hemen dakat zurigailua, justo xerra dakat, nahiko horre zuritzea, zuritzen zue, erretik amostu geho, iriki, pipitak eta atea, eta mamilare lauki txikitan ingo dugu, bale? Bitako bate fueta, eta bestiak, tomatia. Ni tomatia. Tomatia, ani fueta. Bueno, ez dakit, igual, nahi zumura. Fueta batzutan kosta itea.
hor truko batzu badaude, batzutan bustitzen bazu oso lehorra otean nian astezak entzet eta askatuitea. Ikusiko dugu zemuz da hon, moldatzen baiz ondo. Eta bestela, bustiko dugu eta erresa batako dugu, bale? Eta nik hemen inberretena ura jarri, egosten jartzeko patata eta zena joa, hemen arrautza, bale? Eta esan dakoa, aragila pregitzen hasi behar naiz. Bueno, bikote, kontatu, talde gazte-gaztiak azue eta egantxe hortzen zaudete. Bueno, ez hautzeko behar beto, lehen da ikusiko duna bideoklipa. Ikusi lan txuguneko da. Bueno, bikote, pop konxiu egiten dezuen, ez da? Rock, pop, nola egiten, gaurko musikeroa ikosta, ez zaizue gustatzen etiketa gartzia, ez da? Ja, ez dakit, bueno, nik esan honek pop. Popa, ez da? Ez da, rock be, ez da... Vale. Ez da egin rock izatera esan honek ebintzat. Eta nola? Lasaitxua. Lasaitxua, goxatzeko mogua, ez da? Danetik, baina bai. Danetik. Zenbat kanta indituzue, lehendabiziko diska argitaratu ezue, bueno, aurrena kantu honekin jungo gara, zer esaten du kantu honek, zertaz hitzitzen? Ba, kantu hau hautxura azkena atara duna dela. Da apur bat... A ver, se la explica joten. Apur bat, quiero y no quiero arteko zehose ez. Gure zunean zehose, ba, kasu hontan nahi bez da apur bat, pues, edo zein... kasu hontagu bikote... Harreman batera bai, eroan du. Harreman gura eroan du, baina, bueno, dozein harreman montatan, ba, gure zunean hortik urten, baina ez dakitzu oso ondo zela, eta ezin zara urten, eta hola. Eta ustetan ni pasazak egula olako zerbait, ez? Bai. Bai. Atea nahi bai, baina ez dakik nola, eta ez dakik zeta, bueno. Oida. Bueno, eta zenbat abesti atea dituzu lehendabiziko diskan? Ba, lehenengoan, Zazpi zian, bai. Oida. Vale. Eta gero, ba, hori bestela daku hau, azkenengo hau batara duna, eta horren aurretik, ba, adiez, bainatiko gaztetxeko proiektu baterako inako kantu eta listo. Osea, behatzi, ongoia Spotify eta listo. Vale, bueno, nahiko ondo, behatzi. Eta taldia, nola hasi izan? Nola tan hasi zinaten? Zenbat denboa ja martxan zaudetela? Ba, ixe, bueno, a ver, eske hori zeueko eta alda sekultau. Hasi zian nahi eta ire bi aizpak. Hori da, hasi ginen nahiz piatan ni hori COVID gara izan, eta ezer, baziran etxian bersinuak inta, eta gero hortik ginen sare sozialetara eta egoten bideoak, poliki bersinuak hasieran, gero ja kalea urten ginen, eta hor poliki hasi ginen batzen, talde formatu hortan, eta hortik aurrea. Ze bertsiokin hasi zinaten, nola izan zian lehendabiziko urratzak? Ba, bueno, bastante. Guain esan nahi ere eskast. Ba, burratzak ja, ikustu bideo horrik, eta zatu eta txiki. Mandu indako, izatea, uneako eta txarrako. Ez bat, ez be hori, euskeraz, inglesez, gitarriakin apurrat, dakigun lau akordiak goten, eta listo. Eta hasi zinaten, kalera ateatzen, kantu horieko bertsioak jotzea. Bai. Aizpak, bi aizpak, guendik taldia osatuko lezion. Asiera baten hasi zian, bi aizpak. Bai. Gero gisa da, laguntza eskeian, ni eta beste Julen sartu ginela taldian. Eta lauron artian segiduen akustikoa joten, gehixen bat gaztetxe desberdinetan. Eta, bueno, horria ideia geukan talde bat odisko bat etarateko, eta hor, ez zoian aurrera, bai, ez. Eta, bueno, emongo den pasua, eta... Zenbat lagun bildu zinaten? Zenbat esate, sei esatez baina iznazten moen, ez da? Bai, taldean hori. Bi gitarra, ze instrumentu, ze gehiago topatuko dugu bertan? Ba, bi gitarra, bajua, bateixa eta bi hauts. Hori da. Gero esan biharra hau, justo, gure lan taldia be oso gertuko dala. Osea, sei gara, pili bat, musikarixak eta horri ikusten dianak, baina gisa esan bai soinu teknikarixa, argazkilarixa, eta gure inguruan dagoen jente dana, da oinatiko jentia, gurekin txikitatik egondan jentia, eta orduan, ba, bueno, esan eke lantaldean oinatiko dala, osea, 10 bat pertsona gauze zukenan barruan, eta danok, ba... Beste lagoia zeite du, bat tekniko soinu teknikariak, edo... Argazkilarixa, beste detortzen da... Makilladoriak, kontzertutara laguntzera detortzen da... Makilladoriak, Bai, bueno. Ondo, eta, pentsatzen dut, ja bertsioak eta alde bat egut zituzue, ja zuen kantak bakarrik jotzen dituzue kontzertutan, edo bertsioen bate bai sartzen duzue? Sartzen du baten bat, ustean isaku sartzia, ondiok, gure esentzia hori dalako hortigatu zelako apur bat. Ados. Nola zeak hori? Inagola geldi, tomatiaz eskuak. Beitu, hemen, puntilla txikilla amendikan hartu, eta hemen ite joten da, beitu, marrak hola iten diot, eta ja, mami hauek ateite iskilot, bale?
eta hola gio bakarrikan gelditzegea, mami aragillakin. Eta hori zetxeko, oso peuta. Hau, peuta, bueno, oso seken duot, baina... Joder, hau ondo kentzeko, marra guztien aurretik atzea bildurri gabe, eta harrapatzen jun, da tiatzen jun. Baina, gorra da, hola. Vale. A ver, gorra da, peatuta da pixa, no? Bai. Vale, esetasunan jarriko jo, esan deten bezala? Venga, esetasun pixka jarriko jo. Osta, egokien izaten, baina, bueno, gio lehortu itea eta listo, Ordu nitean da, pixkat esetasuna eman, eta, ja, ez da ondo, ez da inerrez puskatzen. Errexago ateatzea. Guen utzi beharke zentzaion pixkator, esetasuna ondo sartzen, porque guen digan lehorra ongoa. Ordu, nahu hemen utziko dugu horrela xe, eta zu bitartean hemen digan, hiru garatzu jaleateako dituzu, bale? Vale, perfecto. Venga, eta nik hemen aragila botakoet, eta zuk hemen guain mamilak eta historia organikoa bota bera, eta hau lauki txiki-txikitan ingozu, bale? Vale. Venga, oso ondo. Beitu, hemengo puxeta hauek, oiek ez bota. Honek ez. Hauek beitu, nik usta ez eskitak, gaine harri baitu gure bai. Politak gelditzen dira. Bai, hori bai. Vale, politak eta gaina goxuak izaten dira. Barra zuixak zurituta? Gero alio liteko bihar ditugu hiru hoiek, bueno, bi erabiliko ditugu, osea, que bai, zuritu eta listo. Vale. Gero birrindu ingo ditugu, osea, que ez ditugu txikitu biharrikan. Vale, perfecto. Hemen inbiarretena da, hemen, hau, vuelta eta vuelta, eta gazta eta piperra ez diotela bota, guaintxe botako jo. Ona. Bueno, eta orduan ze, ura berria topea dator, ez da? Bai, hori oinon gara apur bat geldi, lanian, ez? Ze, azkenean, getozen hori, disko bat atara geben, eta kontzertuak emunta, baina azkenean ez dako zuen poria bez, igual, gehatu eta gauza deixa horieko. Orduan, gehatu ginen apur bat, eta oin, poliki ja bueltan, martxan berriz, martxiatzen. Bueno, eta beste kantuetan, ze topatuko dugu, ze, zuen bizipenak edo zer da zehazki topatuko duguna bertan? Zein da hor abestiak, artifizia abestiak iteituna? Aizpiatan, bi abestiak, ez? Nik uste gehixen bat... Letretan gehixen bat zero, bixo. Letra gehixen ez du, eta nik uste dela apurat situazionez, imagina dixuak, oza, espia benetan, bueno, igual zeo-zeola bate materi pasabixakona, baina ez du, normalen ez dia barne bizipenako, oza, bakoitzan bizipenako, baldin badia behintzat ez du, ez eten asko. Ez ez una guain dana argitu, ez da? Igual, jarri gako zehose, oia, eta ez, lagunanak, ez da, lagunanak. Bai, beti, ezagunanak. Eta ez, diakantu, apurot popero zentzu hortan, lasaitxuak, guaten batola animautxua, diadanak, generalia, baina hori, beste barik, lasaixa euskeraz. Bai. Danak euskeraz abeste dituzue, bertsioak ebai? Ez, bertsioak. Bertsioetan, bueno, pilin bat, hasierara fan dabe, hasieran inglesezko bertsio asko ikenei, beraz, ondiokan inglesa zuzenekoan, bai, eusten du ingles pilin bat eukitera, baina bai, gure abesti danak, ingoz, euskera utxian, kenduta bat. Dakola zati bat gazteleaz, baina zer, hasieria. Kanta bat, kenduta bestiak, Bueno, launak, hemen txe, lehen da biziko urratzak eman ditugu, Baitu, hau, ja, aztean dian bihuntzen, kutsiko zukeo, ja. Ja, aztezea, eta ja, errexago atako. Baina utzi berzaio, ez eta zuna errexan barroño iztia. Oire organikoa botan, maia txikun gehatuko da, hauek hemen da zaugero alioli jaiteko, eta ingo deuna da, lehen da biziko erreportaia ikustea jungo, hau hemen txutziko detola txikunago da gota, hoi ingo zuna da boltxo hontan jarri, gero hemen poeta jarriko jo ere bai, bale? Eta jungo gea harritoki. Harritoki, dao Durangotik anan Mañaria bidian, Mañarian bertan, eta ikusiko zuen, ze taberna erra, eta zer nolako kaiuak iteituen. Oazen bertara. Kaixo Joseba, harritokin gaz, ofen minaz, eta ongi etorri. Harritoki, dau mainerizen kanteran onduen eta mainerize hasten da lekuen. Eta ikusten da, intzulaitz, eskobaratz, mugarra, horrek irurek. Nire ama egon zan, maineriko herriko tabernan, izen zan ayuntamentukue. Eta, klaro, izen zan etxezarra. Eta esan dutzien nire amari, bueno, konponduen bidugu, eta urtenen bidozu amendik. Eta, bueno, nire amak orduen erosia ben, hau etxie. Baserri honek izango dauz bitxe gora bera, laro urte. Eta nire osabak eta izeko lagunduzkuen asko, Felisa eta Jesus. Eta, bueno, lehenengo ia bien beko komidora eta hori.
Eta gero nire nebi epin izan nien ja, nire amagaz, hau epin izan goiko komedora, eta, bueno, holan hasi gentzezan, lehenengo iten genuen gizaue, gero kaiue, gero musturrek, bueno, txipiroiek diez leketxizoko resetie, eta guz egitzen dugu, ordu zeko moduen. Hemengo resetak, diez, nire iseko, nire ama, nire nebie, eta nik, eta nire semalabak, Ibanek eta Elik segitzen dabe horrekin. Betiko reseta, haintzinekue. 3 generazio pasau gara hemendik, eta ni bigarrena, eta Eli da Iban, 3. Nire semealabak. Eta dekuz bezeruek etortzen ziren aikike, semalabakin, eta oin horrek umiek honetortzen zirenien. Txiki-txikitetik, segitzen da betortzen. Orain gure badozue, joango gara sukaldera, kailuek egitera. Hemen gauz, arritokiko zutalkian. Dagen bidoguz, kailuek. Hone diez, txalenak. Lehenengo, kailuek egozi. Egozi bidie, daipini bidiez puntuen. Joan bida pizkate pintzetan, eta dauzen nien. Egozike, atara, eta gero satitzuekin. Produktu ediez, hemen guek. Nire lenguzo batek ekarten duzkuz bebai, kailuek. Gero, saltzie, kipulie, zanaurie, potxau, eta gero, urune, saldie, eta piper txorizerue. Eta piper gorrize, nik egiten dut etxien. Ardeuz urize eta brandia purtsu bat. Eta gero, turmize. Errezeta hau da nire iseko felizena. Eta gero, nire amak, ni eta Elik eta Ibanek. Segitzen dau. Nire ikutu izen alda ardaue. Ardeuz urize eta brandi. Bezeruak oso pozik joaten diez, da ganera, kailuek eta musturrek ez da bezitzen leku askotan. Gu bakarrik egiten dugu, hemen inguruen nik ez dute segutzen kailuek eta musturrek egiten dozenak ino. Eta hori saltzie, bota kailueri, eta mobidu, eta jazta. Eta pikantie pintzen dugu gustora. Batzuk gure eseten dabe gaitxuo, beste batzuk itxitxuo, baina hori. Gure posterak ere egiten dugu. Gatzatue, arrozaz die, flanak eta natillak. Horrek beti hau egiten dugu. Bueno, Joseba, hemen deko zoz arritokiko kailuek eta nahi duzu nien etorri. Agur! Haupa, Eufemi, tamuxu potolo bat, hemen Donostitikan. Egia esan, handi pasatzen nahi zenian, ez tekaleiten, beti bastarrean sartzen naiz, haua. Iteitu ere bai hola, belarri nola, bokaio gitarteko ehar batzuk, gero txipillak eharrak, jarraitu horrela urte askoan, gudano goxatu alizateko, besarka da hondi bat. Leheno gehiok pasatzen nintzen, historiaz abokado ziten un herri batetik beste eta beti horti pasatzen nintzen, danba, hangeatzen nintzen. Bueno, pasatuko naiz, aukerak atenian berriro. Gurean jarraitu behar deu. Hemen txein beharretena behitu, aragila ondo pregitu deu, zukatu ingoet, horrutziko deu, eta bexamela iten jarriko naiz hemen. Eta beste alde, azena joa eta patata egozi zaizkigu, in behar deuna da zuritu, eta ensalaia prestatzen jun. Behitu, hau utziko deu hemen, beste alde baten. Hau gero in behar deu elkartu. Vale, hau ondo utziko dugu esetzen, gero errexak entzeko. Eta horrengo deuna da, boltxo hontan, patata zurituta, eta lauki txikitan. Arrautzare bai zuritu behar dugu, eta berta botatzen jungo geha. Eta zu jungo zea lio lehiten, bueno, bitako zein jungo ga lio lehiten. Zure zotasun mura. Venga, zu. Nik Alio li jaiteko, botako dituzuna da, baitu, hemen txe, 3 baratzuri aliak, arrautza botako zu, olio virgina, gatza, eta perexila botako jore bai. Hola, kolore berde-berdia jarriko zaio eta dotoria teakoa. Vale, perexila hartuko dut emendikan, sustarrak endu eta ostuak bagarri botako dituzu barroa, vale? Vale, txikin ja, hola, osoik? Hartu gola osoikan da, nola gero birringailua sartuko joan, gerotan harrapatuko dugu. Hau sustarrak hor organikoa bota, vale? Perfecto. Eta zu esan dakoa, hemen hauek zuritu, eta laukitxotan bertan botatzen jun, vale? Perfecto. Venga, martxan jarriko geha. Eta kontatu behar diazuet diska egiteko, aurrenengo diska egiteko. Nola izan zen sensazio hori, aurrenengo aldiz, grabatu, bestia, hor bere
gora berak izango, zian, ez da, eta hain erreza izango, ez da? Ba, ingeren, zaur, prozesua, bueno, aurretik pilin bat bilurrakin, ez gekigun ondo gehitzen, iten gaizki gehitzen, iten beti lehenengo aldixa da. Eta gero hor, eukigen anekdota politu bat, hemen, Raugeben hemen aritzarregin estuizon zurbilen, eta gatu ginen Donostin lotan, eta ginen aste dana, danok, goizeko zazpietatik, gaber arte, danok batera, denpora dana. Zenbat egun esan dezu, azte guztia? Bai, azte guztia, bai. Eta... Bai, izan zan hori... Eromena? Ja, bukatu gehen danok apur bat, ez hobela gura ikusi bat abestia, ba, ez dakit. Bai, polilla izan zan, baina oso intensua eta hori danok nervioso, azkenian, lehenko aldixo hola grabaiken, gube nervioso, ba hori, analitzekin, nire berdain ez oian lasai eta gero kantaieko momentuan ez oian, ba, imponik eta hau. Bota danak, eman dizutena bota guztik eta listo. Ba, eta hor gaina ez da erreza izango, nola kudeatzen dezu? Denok batea hasieran, gero bakoitza banaka, gero nola egiten dezu hori, nola egiten duten? Ba, azten da basia, lehenengo bateixia, gero... Bajua, gero gitarrak, azkena hotzak, orduan, bada... Ba, zuritoka izatzunean, zauz hor, baina bestela ba itxoiten, Azkenean, ba, iritzixak, ba, hau igual, hola ezin, hau bai, hola. Baina, hori, azkenean, denpora asko begira, itxoiten, gero gurozu baina entzun, askar, zela, geratu dan. Baina, bueno, pazientziak inartu dira. Eta zein izan zan politena, eta zein izan zan hor gorrena. Elkarrekin nahi beste denbora batia gorra izan zan, edo... Ba, igual elkarri bizitzia da, bai politena, bai zaiena, hor bertan egon zana. Bai, pitin bat politia izan zan, eta inoiz ez gara aztuko egun horrekin, baina, bueno, horrekin batera, hainbeste egun batera, hainbeste tensiño batera, ba, bueno, ba, pitin bat... Bai, eta gero azkenean emaitza politia dala, eta baina, bai dia egun batzuk izatuzula. Zetako sartu nahi zen ez hori ez, baina, puntu hortan ez, baina, bai, azkenean, ba, kantzauta. Baina oso politia, gero, azkenean hortik aurrera behia kontzertuak azten dira, eta hortik aurrera azten da, ba, igual, zati onena, o... Ze aurretik daulan asko, ez da nahi ikusten igual, baina, bueno, hor ja gero, pues, azten gara kontzertuak intabla, eta ondo. Eta ja guztua, ja da zaitzen, da goxatzen, da... Bai. Hor zen bota, pixka gehiago, pixka gehiago bai, asier, oite, nahiko. Gatza, botalio, vale, oso ondo. Oiek organikoa bota bera, hau mendikenduko jat, eta bakitxastik, ondo. Orduan, zehoz ikasi zu, horrengo dizkain berdezunean, ze hobetuko zue, o zer aldatu berdezu, o antzeko zerbait izango da. Bai, antzeko zerbait izango da. Nerviosismoa gutxi izango da, gure artekoa, orduan, ba, bueno, samurra izango da. Bai, nik uste dute... Ja, polilla izaten da. Beti goguak, baina azkenean bai jendeat luziak eta gogorrak egunak. Eta, oidan esan dezu, hemen Donosti nintzen dutela? Ba, Zurbilen. Zurbilen, Aritzarrekin. Un majo, bai, super gustora ongenean behakin, eta... Bai, azkenean goea zen hor, ezagik ikixela zezan estudixo bat, ze da hau, ze topa hubiga, baina ez oso ondo, aritzekin lanian oso ondo. Bueno, hemen, ura bota jo pixkat, osalda gutxi negala emateu, eta guztet pixka gehiago bota berdiotela guandikan, Baitu, ja, vuelta eta vuelta, hau ondo zukaldatu behar da, Bestela gelditzea irin zaporia egin. Baina, hola, zukaldatu ondo, baitu, ur pixka bota jo, eta ur pixka gehiago botako jo guandikan. Dirina gehiago bota joten, baina, bai jua txerrik etxarraka. Vale, berri bota, eta hobeto da, golpeka bota, eta gueltak eman, dena ondo urtu arte. Eta dena ondo urtutzean, potolo belin badao, segi botatzen salda, ura. Txukun gelditu arte, eta guan ja, testura hon hartze unian, ara gehiago botako jo, intxa hor moskatua eta arrautza, bai. Eta gero ja, ostutzea jarriko dugu, hola, bexamel bat ingo gainun bezala, kroketak egiteko. Vale. Hor sartu barruan, sartu barruan, da, garrantzitsuna ez mosteko, ezin gora eta bera, behian euki eta beha jungo garrapatzen. Vale, eman euro batzen. Bueno, eta ikuste zuen, nola ligatu ban hau, eta guain bai da gaula mazea hemen fina, guain ningo deuna da, nea. Bota. Ara gitan, zukuare bai botako jo. Hemen, eharki gatu gara. Zukua, intxa hor moskatua, pixkat. Vale. Eta arrautza. Arrautza botako jo. Eta arrautza hube ontako, ez? Arrautza hori egin bera zuritu. Eta goxatu. Eta hemen, baitu ja, bexamela haragi mordo batekin, inda daka. Hola da, ematuguna gente, zenbat haragi daka? Honek emategu haragi gehiago bexamela baino. Ja. Baina, bueno, gero... Gero kistuna gelitza. Hemen ja ikusi zuela, ja. Puntxu hartu dula. Lau vuelta eman. Eta baina untzi baten jarriko deu, eta ostutzen jarri behar deu.
Hemen txejarriko da. Hau kanpora. Venga, hau otako donea bexamela. Hola luzatu. Eta papela jartzen dio. Papela ez. Film plastikoa. Leheno garai baten, gu jatetxian, film plastikoa guen dela 30 urte gutxi honetan erabiltzen dira. Eta ite genuna zan, gurina hartu, gurintako ehar bat, eta guen gainetik ihurtzi. Bere beruakin gurina urtutze zen da horrek itezion geruza. Baina hau, ez badio ezer jartzen gainean, ite zaiguna da, lehortu eta azalak gorra jarri. Horregatik jarri berdio plastikitua. Earki goaz, ezta? Bai. Vale. Venga, hau jarriko dugu hemen. Eta honek iten diona da, azal fin hori. Eta hola etzaio, ateatzen beste azal potolo hori. Bestela azala potolo, ateatzen zaio, eta ez da, inondo gelditzen, Gio inberdana da, muitu azal hori kentzeko. Baina guen horrela, hemen gelditzea, ezin hobe. Gio kendu, eta ja bolatxo egiteko prest. Vale, hau listo dakau, intxa horrena listo. Geldik anala hor. Zaiatuko gaitu gaber honei zemuz kentzezako nazala. A ver, lehen gorri, buen, Venga, erditi moztu. Vale. Vale, lasai biltzeko. Vale, oidek, zea gainean hobeto, tabla gainean. Arrazoi. Bai, arrazoi. Ondo. Eta, guain, aber pixkat errexo kentzezaion. Aber nola dakaon. A ver, bai. Bai, diferentzia. Tips. Zuze, eskoa garritzea guna bazo. Venga, lasai, venga, ondo basta. Venga, hau genduko dugu mendikane, bai. Eta guen badazkat zuentzako hemen galderatxo batzuk prestatuta, hola, jolas txiki bat ingo dugu, bale? Abez. Beitu, Beitu inbiardet txuleta, Txuleta beitu biardet. Hemen dakat, zuen abestikin da, Zuen abestin izenburuanekin. A ber, hemen dakat, apuntatuta. Eta ingo izkizutena da, izenburuak esan, galdera bat ingo izuet izenburuaren harira, eta zuek erantzun eman berdia zuen, bale? Bale. Lehen abestia, erloju erdoildua. Denbora gelditu nahiko bazenute, ze momentutan geldituko zenukete? Ui. Zaila. Jo, ba, ez da gehiago. Nik... Azterketatan ez da momentu bat, oporretan edo zin momentutan. Oporretan, bale. Eta egika xier? Jo, ez da gehiago, esaten nire oporretan olase gauze momentu baten, edo zein momentutan. Ondo zio. Hor bat, ze ontrekitile ere, ez dut oporra gauza txarra diala. Hori zeba, horren nahi duzan kio lania, junbertzea. Bai, hori da gisa, horretik. Horretik denbora geldi bimerko zan hor, ezta? Bueno, beste babadakat, bigarren abestia, hitzartu. Gizarteak lo hartu aldo. Hitzartu beharko algen duke. Nik alderantziz esango neke. Bai. Nik uste dut oin oso azkargo jazela... Bai, larriko azkargo. Azkarregi. Bai, sare sozialatik eta ez du askotan ez du balore egiten momentuan dakuna. Ez gara jasarten lagunaikin lasai egotera, lagunaikin afaitera bai esan askotan telefonoak aurrian da, uste dut. Bai, da gero alderantziz dela. Bai, da gero ne ustez bizigela prisakin, lekuan eta prisakin gauza da prisakin. Orlojua, ibeira presa, behandu nikua, ez dakiz, ez da? Bai, ez bageaketan eta... Lasai hartu. Ondo. Bueno, azkenengoan bila nikoa, bale? 3. Gio gehiago baskat prestatuta, Argi eta ozen. Zer esan nahiko zenukete, argi eta ozen eta zenei. Ostra, ba, ez da egite, Eozenei, Oso irikila da aldera, Eozein kotxian, hola, kotxian hor, eozein... Txorimalgoan egiten diguazten, pero mateu presak ala beba karrikan ez da? Bai, gandako da la kartilla, kotxe etorri garela, hola. Bai. Hortxe izango dut, Bueno, 3 galdera botata daude, urrengoako beste 3 azkar prestatuta, Bueno, launak, hemen txe. Hori asier, kusi zue, turkitu narra. Guain ingozuna da hoi laukitxotan, eta tomatekin astu, bale? Vale. Eta gero menin behar deuna da, Bixon artian igual. Bueno, ingo dauna da lehen da bizi, erreportoi bat ikusteak jungo gea, eta guetan dena kudiatuko duten un artean, ados? Bolatxoak ingo ditugu, reboxatu, hemen ingo dugu maionesa ensalaia bukatzeko, eta hau puxkatu honeako, eta ia dana aurratu du. Bueno, pentsatzen zuek hortza garbitzitu zuela, ez da? Bai. Ze garrantzitsuan hortzak ondo garbitzia. Zeratikan, askotan gaitz asko etortze zaizkigu, beste gorputzeko atal askota, hortzak ondo ez garbitzeatik. Eta jungo gea, gertu osasun zentrura, eta haniak utziko izkigue, zergatiak eta nola gertatzen dian. Oazen ikastea. Kaixo guztioi, buen ezagutzen ostazue, Eider Unamuno naiz, Eibarren gare gertu osasun zentruan, eta haua lotuta dao
gorputzeko beste gaixotasun batzuei. Pasa barrura eta esplikauko txuet nolakoa dan harreman hori. Hortzak eta ginak garbitzea oso garrantzitsua da. Ahoko minik, kariesik, txantxarrik, periodontitizik ez aukitzeko. Baina zientziak erakutsi dozkuna da, gero eta harreman gehiago da hola, ahoko bakteriak ahotik kanpo joaten dianean gaixotasuna sortzen dituen. Beraz, haua zainduta, Alzheimerra, diabetesa, minbizia zaintzen gabiz. Adibidez, Alzheimerrekin ikusi da ahoko bakteria bat, piorrea dakaunean aukitzen duen bakteria bat, Porphyromonas gingivalis izena daukana, garunian aurkitzu dabe, bakteria horrek sortzen dau produktu bat, edo entzima batzuk, gingipaina izenekuak, eta hoiek aurkitzu ditue Alzheimerra dauken gaixuetan. Eta hoiek eitzen dabiena da garuneko parte batzuk deusestu. Adibidez gaur egun oso arrunta da lepoko eta buruko minak aukitzia, eta zezer ikusi daka horrek hauakin. Bueno, buruak 3,5 kiloko pixua dauka. Eta lepuak eusten dau sorbalden gainean. Horretarako 20 eta 20, 40 muskulo dakauz. Eta buruko pixua, burua zuzen baldin badakau, era orekatu baten botatzen dutxau bizkarrezurrari. Ze gertatzen da, haua larregi aurreratzen baldin badau, arnaza ahotik hartzeko, edo ez daulako haua ondo izten. Buruan pixua ez daula bizkarrezurrian era zuzen baten botako. Eta bizkarrezurrako vertebra hauek okertu ingo dia eta buruako pixua 2 kilo gehiago izango balitzakeko gainkarga bat jasoko dute vertebra bakoitzak. Bizkarrezur barruan, badakigu ezur muina doia eta hoietatikan urtetzen dira nerbio hauek, hori ikusten ditugun puntatxo hauek. Orduan, guk haua gizki baldin badakau eta vertebra hauek zapaltzen baldin badia aurreratzeko mugimendu horretan da gainera buruak pixu gehiago pasatzen baldin badotxe vertebrei, hauek nerbio hauek zapalduin leikez. Eta zapaltzen dianean, nerbio adibidez, besora badoia, besoko txingurritze bat, edo besuan mina, edo besoko indar gutxi hau aukiko dugu. Segaitxikan, haua zabalik eta aurrera dakaulako. Idatzitako bigarren liburuan, La boca no se equivoca izeneko liburu honetan, adierazten dotzuet harreman pila bat, ahoko bakteriak eta gaixotasun asko. Nola ulertu leikeu ondo bide hau, harreman hau, begira. Ahotik aurrera jarraitzen baldin badu, ikusiko dozue bidetxo batek eramaten gaitzuala, urdaiera eta handik eztietara. Eta beste bide bat badao biriketara eramaten gaitzuana. Guk hauan jaten duen guztia, txistuan bitxartez, urdaiera pasatzen da. Urdai osasuntxu bat baldin badaka, urdaieko azido hoiek, bakteriak bertan deuseztuko ditu, eta ez dagoengo inongo arazorik. Baina gaur egun, bai estresak, bai jaten ditugun elikagaien kontserbantiek, eta beste ultra kongelatutako batzuk, eitzen dabe ez daukitzia horren beste azido urdaian. Beraz, aurkitzu dia muestra asko, ahoko bakteria isa danak aurkitzen diala pertsona hoien geroko gorotzetan. Eta horrek emanleikena da rekto eta koloneko minbizi mota Parvimonas micra deitzen dan. Ahoko bakteria bat eztietara eitzen danean. Bestalde, biriketako bide hori ez da hain erreza, baina adibidez, gaixorik ospitale baten garenean etzan da, ahoko bakteria horiek aspirauin leikeuz. Eta ikerketa askotan ikusi da nola piorrea edo ahoko periodontitisa dakaunean, neumoniak aukitzeko 75% portzentai edo aukera gehiago dakaula. Beraz, ze garrantzitsua dan ospitaletan ere hortzak ondo garbitzea. Bueno, ikusi dugu zelako harremana dauan, haua eta gaixotasun guztien artean. Beraz, haua zaintzen hori baino askoz gehiago itzen gare, gaixotasun asko ekiditen gare. Hortza garbitzu, postura egoki bat, ezpanak itxita eta mingaina beti goixan, lepoko minik eta buruko minik ez aukitzeko. Espero dut, baliozkoa izan jatzuela, eskerrik asko eta hurrengo arte. Mille, esker, Reide, regila zan,
Ze garrantzitsua dan, Hor esan digu argita arbi zenbat historia etortzen dian autikan, eta egia zan, hau atxukun euki berdeu. Eta gaizki dakaunian, dentistanea eta txukun du. Eskerrik asko, eta aholkoak jarraituko ditugu, dudik gabe. Urren arte, Eider, hemen jarraituko dugu, guain, pelota egiten, da, geho pregitzen, eta zuek inberde zuena da, behitu. Naia, zuk maionesa prestatuko zu, bale? Bale. Eta maionesa prestatzeko, hor dakazu arrautza, ospinat txorrada txiki bagota, bale? Gatza hola mordoskatxo bat, eta kilorea gotako jozu, bale? Hori dana? Ez. Arrautzak iten bago bihatz bat, ekiloria bikoitza. Bale. Bale? Eta ospina gutxi. Eta ospina ikutu bat, bale? Eta zuk hori, foeta txikitu, eta nastu tomatiakin, eta pote jozu olio tanto bat alau bultaman. Bale? Perfecto. Venga, hemen ibar deuna da, bueno, goetako azkarren abukatzeunak, geho ingoituna da, Ibarrako piparra hauek, ez nahi do, geho erdi nahi temazu ere bai ondo, Bota geho bertara, baina maionesa o ensaladia ondo jartzeko, bale? Oso ondo. Bueno, bikote, nola kudeatzen dituzue, ni pentsatzen bakoitza zuen ogibide eukiko zuela, ez da? Bai. Eta horren saiatzeko, eta nola gehatzen zeate? Apur bat da, kaos, bueno, oin arte... Zua izpakin ondo? Bai, bueno, ez pentsau, Etxat elkarrekin bizi etxian? Bai, baina nik oin arte kanpoan ikasio du bai, Bilbon, orduan, bastian ziarren hau, azte burutan bai, baina, karo, azte burutan dano buru planak ime bai, orduan... Izan da apurat kaos, oin etxian nahuela, espero desizatia hain kaos, baina, bai. Eta, ber, nola elkarte zate, bakitan gaina oinatin guain ensaiatzeko leku behar bat induela, eta pentsatzen gani ongo zeatela, ez da? Ja, urtetxo batzu badoi, ja, horre, bueno, saizoi bele elkarte moura dau, horre, udanetxeak inako eltzia ere ikinan, inako eraikin bada, 8 10 lokal dauz, eta, bueno, bertan ederto. Zemo talde zaudete bertan? Boa, pilat. Mira, nola kudatu errez ordu hartu erda, bakazu bakoitzan ordua, o no? Lokal bakoitzeko talde batzuk esleituta dauz, eta gero ja horre barruan, kasu hontan lokalian bastante ondo malko taldiakin elkarban azten du lokala, gero beste batzu dauz, pitin bat banaka baterixia jotera etortzen ala bat, beste bat gitarria jotera, eta alakoak, baina bai, oso komodua eta egiz esan lokalak oso ondo dauz. Baten batek kale iten bau, ensaioa ez da iten, o hori gabe iten da? Bueno, danetik. Normalian iten du, dauz ensaio batzu garrantzitsua dela ganok egotea, baina beste batzutan bueno, ez ba hau... Horea. Bat ez bat zautzen, etxeko lanak itea. Hori da, ikastera. Ondo. Bueno, eta... Oso ondo, behitu guain, pixkat leuna gelitu bada, oilo ditzeko, bota olio pixka gehiago, eta jarraitu birrintzen. Bai, bota beste bihatz bateko altura, hola, hoxe, nahikoa. Guain kontuz jun, kontuz jun, behi-behian euki, zeatikan bestela mostia daka. A ber, ba. Vale. Eta hau ikusi zue, ze bexamela, hola, loila gelditzea, Aragik ello daka, mamila baino. Ez da, hola, kroketak izaten dira urdaiazpikoak, hola, batzutan, hola, kosteiteala topatzen urdaiazpikoa, hemen aragila topeak gai hau. Hemen vuelta eta vuelta emango jo guain, eta guain prekitzea. Vale, hola, bi vuelta eman, beste da vuelta. Guain bai baldu, pixka tarrapatzen. Bai, pixka tarrapatzen. Guain ja egiten danean gero ja saia da mostutzia. Hori da, jun goraino, eta goraino egiten dezunean, ja harrapatuta. Eta bueno, jolasakin jarraituko dugu, hemen badakar. A ber, jolasa. A ber, molatxoa botatzen jugu nahi zaldi berian, Bai, joa, a ber, beste izenburu bat. Laugarren kanta. Goratzeatzeate. Oroitzen nahitzat. Ni ez. Oroitzen nahitzen da kanta. Zertaz oroitzen zarete askotan, oroitzapen goxo edo ederren bat. A ber, bota. Bueno, hanek aurreko jirako bat botakot. Aurreko jiran, bueno, kontzertu asko gonzian, baina gogoan dakot atzenengotariko bat izan zana. Horeretan. Bueno, ustote oso ni bentzer recuerdo politako, jente pila gonzan, guretzako oso kontzertu polita izan zan, eta nik oroitzapen hori hola taldera lotutako oroitzapen bate hori izan alda. Vale, eta zuk? Aldi berian imerezuna da ja, baitu nik aukenduko zuten mendikan, eta bain piperrak mostu, bale? Piperrak mostu eta bertara bota. Ba, neria, a ber, hola, taldean lotuta.
Ba, berez, edozein kontzertu hola gero gehatu garena, ezagik, gero askotan gaketan garen juergan, eta hori be ondo gotzen da, hori be da alde on bat taldean fatiana, eta hola gauzak. Egarra liauko nitu nik. Ba, ez Bilbon. Grupo bat eukiko ganun. Ba, Bilbon, hola, ez dakit. Bilbon, Zaila izan behar du kontzertua bukatu eta txea gutia, ez da, Bai. Geixo kotxe hartzia. Kotxe hartzia, bueno, bai. Gaina kotxe hartu, eta gero etxea, eta bestia, eta dena festagiruan, da... Bai, hori Atxiz amar. Bueno, venga, beste bat badakat hemen, A ber, 5. abestia, nostalgiaren maitale. Nostalgikoak alzarete. Hori zuka zure izpiandako. Ni bai. Ni jarten eizean modo nostalgika, a ber, zinekak eta ez. Sin más, baina, bueno, apur bat ondo dago eukitia, bai, ez? Nik uste dala, recuerdo politxo bat eukitia, hola, apur bat. Hori da nahi ditzio. Bai, nik uste zuta eider bixa bintzet. Bai, gara. Bi aizpak dira, oso nostalgikak, bixa badia, bai. Ba, ez dakit. Ondo da hori, ondo da. Bueno, venga, 6. Jakin nahi nuke. Zer jakin nahiko zenukete? Hasi nintzen teklaua ikasten, eta hor, bidetan gatu izaten horre... Hasi nintzen, eta gero ja beste gauzatutan hasi, eta hor bidetan jaren, hor da, bueno. Orduan txintxilikak hori. Hori alde izan, pianoa, teklaua bestia. Neri Zein izango zan zure naia? Neri guztako izaten pila bate isia, baina, bari ez dela, bueno, ez tote da, uste inoiz ikasiko tenik, baina, bueno. Zeatikan, mesedez, Ba, ez dakit, naiz jarten, gero jarten aizenean. 50 urteko bazen ditun bezala, Gero jarten aiz, eta ezin jodan akordina, ezin jat. Hasiko daki, baina, eta zaiaketan da erakuste, baina ez dago, ez dago modulik. Bueno, eta azkenengua, 7. bakatemen prestatuta. A ber, bani jua, azkena. Urrun zaudetela, bukatu esaldia. Urrun zaudetela, nik... Ufa! Ua, jatu naiz. Urrun zaudetela, nik... A ber, aizpan ni zure bizonita erabiliko nu, no? Aizpiari, bueno, urrun zaudetela nik zure armaixuko erropa. Bueno, hori behar gaien da, Badaki hori, bakizue orduan. Bai. Bueno, oso ondo, earki goaz. Guain, hauek txukunduko ditugu. Oiek, barrura, ezta? Hori barrura, olio pixka bota jo. Emango jokenadek tardezkakin 2 vuelta. Vale, hau. Piperrak bota eta 2 vuelta manda listo dakau. Eta bagoaz, platera eratzea. Hemen ekero haue bukatuko ditut, Batzuk ingabe utzitu, baina gorko platera iteko, hemen nahikoa gat. Ez dakit. Honei nora bota bidea. A ber, hori ensaladilla. Ni ara honean, ja, bota bidea. Lasa. Vale, hemen hau. Bolatxuak ere bai. Bastarrian jarriko deu. Eta bagoaz platera eratzea. Ingo deuna da, lehen da bizibitu, aritori jarri dut, ingo deulako, aber hemen mingainakin ondo modatzen aizen, Mingainakin barruan botako dut, horrela xe, bat, vale, iesei horrea jun, vale, ona zanpatu, vuelta guztin, eta taldian izena, zukena, nondik handatorre? Ba, behitu da, berez, izen bat, nire gulasoak gura hotzaina aizpiari jarri. Ez da, ez egiten oso ondo, hori, kuarentena, txian gauzenean, ze izen jarriko, Instagram, ze izen jarriko ez dakize, eta geukan, hori, broma hori, iderreri gura hotzaila jarri zupena izena, ez dakik guzeatik. Bueno, aki guzeatik, baina, familixako historia luzea. Zimaz, izena guztainxako ingurasuari gura hotzaina iderreri jarri, eta azkenean ez hotzen jarri, orduan, beste sozetako gehatu zen, eta azkenean bat alde dago. Ona. Zizan gura dagoen, ez dakigo. Ez dakizu esan egin desan? Igual zizan gura dagoen, galo beta ez jakitea. Horrela xe. Hau, kanpo haber ondo gelitze zaigun, hor. Ja? Vale. Eta guain, hor jarriko ditugu bolatxuak. Eta indeu, gure gaurko platera. Hemen itzein da zen. Eta bagoaz, bueno, nondik noa topatuko zaituztegu uda berri hontan? Ba, onja egon gara Durangon, gero ator Bilbo, Gasteiz, bueno, ez dakit, Jordena buruz ez dakit, baina hiriburutan bai, eta gero, ba, hola, jaixetan, eta bai, niko gara. Lehenengo zatitxo honetan, hori, nahiak esan dauna, hiriburutan, bai, Donostin, Gasteizen eta Bilbon. Durango ja esan domura inju, eta... Eta, bueno, beste lekuatzo, fango garenak zartu. Pentsate zare sozialak eta ukiko dituzuela, ez da? Pentsate zukena sartu eta esekin eta kakin, Oida. Bueno, launak, mi esker horreteatek, ikusi zuen hemen ze
kroketa berezia egin ditugun holandarrak, eta hemen geldituko gara guantxe. Gaur egun ikusi eta txukundu eta jaten bai, Horia. Agurtu jendia. Adio.